Kaixo, Amarante taldea gara, Nerea, Nel eta Lierni, laugarren DBH-ko ikaslea gara eta Somorrostro ikastetxean ikasten dugu. Aurten gure proiektua Baskari Espazial Jasangarria zientzia azokan aurkeztea erabaki dugu. Hitz gutxitan, proiektuaren helburua Baskari Jasangarria espazioa lortzea da. Egia esan proiektu aurrera eramateko arazo asko genituen, baina denon artean konponbide ona bilatzea saiatu gara. Hasteko interneten batez ere bilatu genuen Baskari Espazial buruzko informazioa. Antza denez, gaurko konponbidea hidratatutako Baskaria da, baina gure ustez konponbide horrek eragozpen batzuk ditu. Adibidez, gutxi zaboretsua da, hotz propietate organoleptikoak oso txarrak. Errehidratazioa, hotz ur gastua. Elikagaiak amaitzen dira, hortaz bidai luzeak egiteko ezintasuna. Elikagaiak garraiatzea garestia da, hortaz gastu energetiko eta ekonomikoa. Beharrezkoa da elikagai biltegia izatea, hortaz gastu ekonomiko eta energikoa berriro. Gainkarga, erregai gastu ekonomikoa handiak. Gastu erregai handiagoa. Ez da birziklatzen, ez dago ekonomia zirkularrarik. Gauzak horrela pentsatu genuen, posiblea izango litzatekeen Baskari Espaziala Jasangarria espazioan. Hain zuzen ere, espaziontzi batean, hori lortuz gero, argi dago pauso bat aurrera izango litzatekeela. Baina, zeintzuk izango lirateke proiektu honen abantailak? Baskari freskoa eta zaporetsua izan, hortaz digeritzea errezagoa da. Uraren gastu murriztea, espazioan ura oso garrantzitsua da. Elikagai iturri lortu, hortaz bidaia luzeagoak. Karga murriztapena, gastu murriztapena. Bakarrik elikagai biltegi txikia izan, espazioa murriztapena, dirua eta bar. Erregai gastu murriztu, hortaz bidaia luzen aukera. Ekonomia zirkularra bultzatu, ez hondarrak dena erabiltzen da, aisialdiaz gozatu. Abantailak aztertu eta prestatu ondoren zer proposatzen ditugu. Alde batetik, Baskari freskoak lortzeko lurzoru artifiziala eta emankorreko sorrera, berotegi espaziala. Bestetik, erraldoien ekoizpena espazioan, proteinen iturri bezala. Baina nola lortu ahal dugu gure proposamena? Eta batez ere zeintzuk izango litzateke gure eragozpenak zalantzak? Adibidez, Baskari Jasangarria bi zalantzak agertu ziren. Nola lortu behar da argirik gabeko landareak haztea, zein landare ipin dezakegu berotegi espazialan arrakasta izateko eta zein da arra egokiena proiektu aurrera eramateko. Lehenengo galderari konponbidea izan zen, argiztapena, hobetzea, eguzki islatzaileak eta lanpara gorriak erabiliz. Bigarren galderari erantzunez konponbidea amarantoa izan zen. Amaranto landare zimelezina da. Baina zergaitik izan zen amarantoa landare aukeratua berotegi espazialan lantzeko? Balio elikagarriak oso altuak dira. 20 aminoazidoak ditu. Posiblea da irinak egin, ez dago hondarrik. Hau garrantzitsua da espazio tresnak zaintzeko. Muturreko baldintzetan hasteko gai da, hotz handia iaia urik gabe. Amaranto gehi irinartoa berdin opilak. Proteinadun balioa 100% da. NASAk erabili ditu, Atlantis misioan adibidez. Eta hirugarren galderari erantzuteko pentsatu genuen arronena proiektua aurrera eramateko. Caenorhabditis elegans izango litzatekeela, baina zergatik? Nutrizio aldetik proteidun balio altua daukalako. Pisu gutxi, hortaz gastu energiko gutxi garraiatzeko. Ez hondakinak eta erraza da opilak
hamburguesak egiteko. Zapore atsegina. Hasteko ur kontsumo eskasa da. Denearen sekuentzia segida ezagutzen dugu 100%. Hortaz, lortuko genituzke har erraldoiak. Bai lurran, bai espazioan hasten dira. Bizi zikloa oso laburra da, 2-3 aste. Gorputz gardena, hortaz posiblea da aldaketak ikustea. Baina nola ekoiztu ahal dira har erraldoi hauek espazioan? Grabitatearen falta, eremu magnetikoari eta eguzki erradiazioak. Mutazioak lortuko genituzke harretan. Honela, har erraldoiak lor ditzakegu. Ez ahaztu, dena lurretik kontrolatu dezakegu. Har erraldoiak eta landare erraldoiak mutazioen bidez lortuz gero, lurran lortuko genituzke, spin-offs. Bat, berotegi efektua murriztea zuhaitz erraldoiek CO2 zurgatuko dute. 2. Ur baliabideak zaindu. Nola? Ongarri erabilera murriztuz. 3. Lurraren gosea murriztea. Nola? Behi erraldoiak ekoiztuz. 4. Bai lurran, bai espazioan bioerregaiak ekoiztuz. Agian, ibilgailu espazialak erabiliko dute. Bioerregaiak. Eta azkenik, espazio kultibagarriko murriztapena hortaz basoak zaindu. Argi dago gure proiektua diziplina anitzeko proiektu bat dela. Beharrezkoak dira fisikariak, biologoak, kimikoak, ingenieriak, eta batez ere aurreko ikerketak eta finantzaketak. Proiektu honetan batez ere irudipena ezinbestekoa izan da, baina batek daki hemendik 100 urteetara zer gertatuko zen. Gaur egun guretzat gutxienez zaikuntza oso polita izan da eta asko ikasi dugu. Bukatzeko eskerrak eman nahi dizkiegu honako pertsona hauei zuen laguntzagatik. Gure irakasleei, Saioa Gomezi, UPV EHU irakaslea, eta Mercedes Carrori, Azti-Teknalia ikertzaileari. Eskerrik asko eta maiatzaren 11an Bilboko enparantza berrian ikusiko dugu.